Kaixo, ongi etorria, progresio aritmetikoetan gai orokorra nola lortzen den ikusiko dugu. Eta hortarako hemen dugu lehenengo adibidea. 6, 11, 16, 21, 26. Hori progresio aritmetiko bat alda, beteo badu diferentzi berdina. Guazen guztia, gehi bost, gehi bost, gehi bost, gehi bost. Bai, hala da. Hau da, progresio aritmetikoa. Eta hortarako guk erabiliko dugun formula gai orokorra atatzeko, hau da. AN, gai orokorra berdin. Lehenengo gaia, gehi posizioa ken bat bider diferentzia. Horan, lehenengo erekin hasiko gara, jarriko dugu. Gai orokorra berdin. Lehenengo gaia, zen da lehenengo gaia? 6. Hora jartzen dugu, 6 gehi, parentesia erekitzen dut, N ken bat, hemen dut, eta diferentzia, zenbatekoa diferentzia, bost ez da, bost gehiago horran egin bada, bider bost. Hau zen bada, 6 gehi, bakizu bidertu behar dela horrela ez da, dela bost N, eta ken bost. Horran jarriko genuke erantara. Gai orokorra berdin, bosten lehenengo, eta gero, gai askea, 6 ken bost bat. Eta gai orokorra eta gero ikusi behar dugu ondo egin dugun. Adibidez, hartu ezagun, hirugarrena. Bat, bi, hiru. Bost bider hiru, 15 gehi bat, 16. Ondo egin dugu. Bigarren segida progresio aritmetiko bat alda, hemendikonea zen bat dago. Hiruken bat, biko diferentzia, bibiren. Temendik, bosken hiru, bibiren berdiro. Temendikonea, bibiren. Beti da, bibiren. Hau da, oso bat, ez da? Esan nahi dudana da, nik bigarren gaia hartzen dut. Kentzen dut lehenengoa, eta lehentzen zen bibiren, eta bizatibi bat. Horran badakit, diferentzia beti dela bat. Da, gehi bat, gehi bat, gehi bat. Horran jarriko dut gai orokorra. Gai orokorra berdin. Lehenengo gaia, berdi bat. Gehi, parentesi ireki, eneken bat. Eta gero zein da, bider diferentzia, eta diferentzia esan dugu dela bat. Horran jartzen dut bider bat. Egitea bider bat, edaz egitea berdina da. Horran jarriko dugu horrela. Berdi bat, gehi, eneken bat. Ez dugu bukatu. Ene aurrean jartzen dugu, eta egin behar dugu hemen, erdi bat, ken bat. Erdi bat, ken bat, badakizu dela, erdi bat, ken bibiren, dela minus bat biren. Horran da, gaia hau. Gai orokorra izango litzake. Berdin, N, ken, erdi bat. Guazen ikustea, ondo egin dugu. Arte ezagun adibidez, hirugarrena leheno bezala, Hau zen bada, hiru. Eta hiruri kentzen badiot erdi bat, hiruri kentzen badiot erdi bat, hau da, 6 ken bat, 5 biren. Ondo. Hau ere, ondo egin dugu. Guazen urrengoarekin. Hemen jartzen du, minus lau, minus 8, minus 12, minus 16, minus 20. Zer dihoa? Minus lau behiago, beste minus lau, beste minus lau, beste minus lau. Beti dihoa, minus lau behiago. Horran diferentzia bak iguzen badera, ez da? Minus lau. Ez dugu kalkulatuko, ja, buruz egin dugu. Bestela, egin beharko litzake, hau, ken hau. Badazpa ere egingo dizut. Minus 8, ken, minus lau. Gu badakigu, ken minus denian dela plus. Hori da, minus 8 gehi lau. Eta minus 8 gehi lau, da minus lau. Horra, diferentzia minus lau delako, jarriko dugu. Gai orokorra, berdin. Lehenengo gaia, minus lau. Gehi, egitzen dut parentesia eneken bat, eta bider diferentzia, esan dugu, dela beti, minus lau. Horran jarriko hemen, bider, minus lau. Biderketa egin bat dugu, ezta? Horran gelditzen zaigu, AN berdin, minus lau, eta minus lau bider N, minus lau N. Minus lau bider minus bat, plus lau. Horran, lehenengo kopiatzen dut, hau, jarriko horrela, AN berdin, minus lau N, eta horren, bi hauek, minus lau gehi lau, 0. Orduan, gai orokorra hau da. AN berdin, minus lau, N. Guazen konprobatzea, hirugarrenarekin adibidez.
n irugarren posizioan dauna da, iru bider minus lau, minus amabi. Minus amabi. Ondo egin dugu. Goazen ikustea beste ariketa mota hau. Hau desberdina da. Normalean, gu badakigu segida zein den, progresioa. Baina hemen, dakigu seigarren gaia eta diferentziala dela. Orduan, gai orokarra ateratzeko zer behar dugu? Behar dugu lehenengo gaia. Lehenengo gaia dugunean eta diferentzia badakigu. Orduan, jakin behar dugu lehenengo gaia, lehenengo. Eta gero aterako dugu gai orokorra. Lehenengo gaia ateratzeko baita ere formula hau erabiliko dugu. Eta erantara, gu zer dakigu seigarren gaia. Orduan, n-ren ordez jarriko dugu 6. Orduan, zer dator lehenengo? A, seigarren gaia, berdin. Zer jartzen du lehenengo gaia? Ez dakigu. Lehenengo gaia ez dakigu. Marra batuko dut. Gehi, n badakigu. Egia esaten, seigarrena. 6. Ken bat. Eta diferentziak badakigu. Horren guazen egitea. Zen bada 6 ken bat bost. Eta bost bider lau, 20. Eta zein da seigarren gaiaren balioa? 10. 10. Horren jarkut? 10. Zen bada abat? Bada, hau batutzen dauna, kentzen pasatzen da, 10 ken 20 minus 10. Horren, ni badakila, lehenengo gaia, minus 10 dela, minus 10 hasten da. Horren horren, bai atazak egula gai orokorra. Jarreko dugu, gai orokorra berdin. Lehenengo gaia, minus 10. Gehi, eneke bat. Eta diferentzia, lau. Lau n, berdin, minus 10, lau bider n, lau n, lau bider minus bat, minus lau. Orduan, atako dugu horren gai orokorra. Lau n. Eta horrein dugu, minus 10 eta minus lau. Hoi da, minus 10. Konprobatuko dugu, ea ondo egin dugu. Seigarren gaia, ea atatzen den 10. Horra jartzen bai badugu seigarren gaia, lau bider 6, 24. Ken 10, 10. Ondo egin dugu. Bilatzen zailena izaten da, ditugunean bi gai, eta horietako bat ere ez denien lehenengoa. Hortarako zer egin behar da? Erabili behar dugu formula hau, bi aldiz. Eta ikusiko dezute sistema bat ateratzen dela. Hasiko gera, laurekin eta behatzirekin. Orduan, gu badakigu, laugarrena zen baden ez da, 22 balio duela. Orduan jarriko dut, 22, berdin, lehenengo gaia ez dakigu, gehi, gu badakigu n, esan dugu laugarrena dela. Orduan, lau, ken bat, bider d. Ikusten dezun bezala, n-ren ordez jarri dut lau. Zergatik, ni badakidalako laugarren gaiaren balioa eta laugarren posizioa dela. Hortik, zer ateratzen dut? 22 berdin a bat gehi hiru d. Hemen ere egin dezaket hori. Jarriko dut 47 dela 9. gaia berdin lehenengo gaia ez dakit, ni badakit 9. posizioa dela, ken bat eta diferentzial ez dakit zen baren. Orduan, hori izango litzake 47 berdin, lehenengo gaia, gehi, 9 ken bat, 8. Orduan da, 8 di. Ikusten bezala bezala, hau sistema bat da, erabili daiteke zure duzun metodoa. Baina niretzako behar bada errexena, hemen izango litzake laburtze metodoa. Kenketa bat egiten dut, eta ikusi ze gertatzen den. Kenduko diot, bekoari goikoa, arrebesiko dut. Horran, 47, ken 22, atatzen zezkin, 25. A bat, ken A bat, ez abatu izizkit. Eta 8 de, ken 3 de, 5 de. Orduan, diferentzia badakitzen baden. 25, zati 5.
Diferentzia jakinda, orain, jakin behar dugu, hemen ikusten duzu bezala, lehenengo gaia. Hortarako etorriko gera, hauetako ekuazio batea. Edo goikoa, edo behekora. Nik uste goikoa resago dela zenbakiak txikiagoa direlako. Horran jarriko dugu. Deren ordez, 5. Joan erike hemen ere bai, berdin du, goian edo behan. Horran egingo dudana izango da. 22 berdin. Lehenengo gaia ez dut ezagutzen, gehi, 3 bider, 5. Horra, 22 berdin, lehenengo gaia, gehi 15. Zer bada lehenengo gaia? 22 eta 15 kentzen pasatzen da, eta gelitzen dira 7. Lortu dugu, diferentzia eta lehenengo gaia. Hoi da behar dena jakiteko gai orokorra. Horran gai orokorra izango litzake. Lehenengo gaia, 7. Gehi, eneken bat, bider, diferentzia, 5. Hori izango litzake, 7 gehi, 5 ene, bakizu horrela, bidertzen. Eta, ken 5. Orduan, gai orokorra, da, 5 ene jartzen lehenengo, eta 7 ken 5, 2. Goazen ikusteak, ondo egin dugu. Laugarren gaia, goazen ikusteak, 5 bider 4, 20 gehi 2, 22. Ondo egin dugu, eta beste ere, bai? 9 bider 5, 9 garen gaia, 45 gehi 2, 47. Eta honekin bukatzen dut beste bat arte, agur?